Berriro ere, hementxe gaude, Asensio jauna, Zubitako erraustegiaren inguruan argipenak eta azalpenak eskatzeko. Barkatu, egun hauetan ikusi dugunagatik eta zure informaziorako Zubitako erraustegia zer den ere ez dakigu. Orduan, pixka bat argipen bat edo eman aldera, izenak dioen bezala, Zubietan kokatua dagoen azpiegitura bat da, hondakinak erraustu eta erretzen dituena. Zertaz hitz egiten ari garen argitzeko besterik ez. Zubitako erraustegia, eta uste dut zure anzturaren arrazoia, erraustegi hitza erabiltzagatik datorrela. Hasteko gogoratu nahiko nuke Gipuzkoako PSek hainbat dokumentuetan Zubietako erraustegiari buruz hitz egiten duenean horrela izendatzen duela. Hain justu Zubietako erraustegia. Dena den hori alderdian argitu beharreko kontua duzue. Bestetik, eta jarraitzeko, gogoratu nahiko nizuke, erraustegi bat eta zuek behin eta berriro aldarrikatzen duzuen valorizazio energetikoko plantaren artean dagoen desberdintasun handiena, sortutako energiaren kopurua eta ondorengo aprobetxamenduan datzala. Eta hemen dago berriro ere gure galdera. Zubitako erraustegia Red Elektrika Espainolan alta emanda dago? Industria sailak baimena eman dio? Guk dugun edo ditugun azken dokumentuen arabera ez? Konpondu da arazo hau? Non daude sareratutako kopuruak? Eta non sareratu ondoren biru sarrera horien agiriak? Sortutako kopurua ez bada arauek dioten nera iristen eta ez bada sareratzen erraustegia da. Argi eta garbi, ez da valorizazio planta bat. Legeak dio, ez diot nik. Ez dira hauek eskatzen ditugun agiri bakarrak, plantaren fiskalizazio txostena ere eskatzen dugu. Abenduaren 11ean erraustegiaren inaugurazio ofiziala egintzen duten, eta bertan hasierako akta sinatu zen. Hasierako akta hau sinatu alizateko bai legediak eta baita kontratuak ere, aldez aurretik jardueraren legezkotasunari buruzko txosten bat egon behar duela dio. Fiskalizazio txosten hau kontu hartzaile eta idazkariek egin beharko dute, ezta? Beste edozein administrazio publikoetan bezala. Txosten horiek eginda daude, zergatik ez zaizkigu erakusten. Administrazio publiko batetaz ari gara, diru publikoaren kudeaketaz ari gara, eta beraz, funtzionarioek egin beharko dituzte ondo egina dagoenaren txostenak, ezta? Edo enpresa pribatuek egin behar dute diru publikoa ondo alagaizki erabilidenaren txostena. Administrazio publikoak ez dauka diru publikoa zaintzeko beharra adina mekanismo. Enpresa pribatuek kontrolatu behar dute diru publikoaren erabilera enpresa pribatuek, ez alda seria oilategiaren zaintzan jartzea bezala. Eta ez Asensio jauna, kontua ez da zure gain dugun edo ez konfidantza. Hau ez da lagun kuadrilla bat. Lagun kuadrilla batean agian eskatu daiteke. Hemen ez. Administrazio publikoko kudeatzaileak zarete. Diru publikoaren kudeatzaileak. Eta hau zaintzea dagokizue. Diruaren gaineko kontrola dagokizue. Eta guri, oposizio moduan, kontrol hori egiten dela bermatzea. Eta horretarako, txostenak eskuragarri izan behar ditugu. Fiskalizazio txostenak egitea dagokizue, funtzionario publikoak horretarako daude. Zuek gardentasunez lan egin behar duzue, eta gardentasuna horixe da. Hartutako erabaki guztiak, ekimen guztiak, dagokien txosten eta dokumentuekin kontrolatzea, derrigor. Eta ez hori soilik, fiskalizazio txostenak, txosten juridikoak, egin behar dira, eta gainera, gardentasunaren izenean, guri, oposizioari eta iritzi publikoari ahalik eta lasterren eman. Hori izango litzateke modu bakarra, irregulartasun eta ustelkeria kasuen zurrumurruak ekiditeko. Eta ez naiz ni esaten ari irregulartasunak edo ustelkeri kasuak daudela, baina horrelako erabakiek, hau da, fiskalizazio txostenak ez egitea eta egiten badira ez aurkeztea, eta zure hitzan konfidantza eskatzea, horrelako errezeloak sortzea dakar hainbat herritarrengan.
Dena den ez da gomendio bat soilik. Legeak ere hala dio, txostenak egin eta txosten hauek herritarren eskura jarri behar dira, gardentasunaren izenean. Hainbestetan aldarrikatzen duzuen gardentasunaren izenean. Eta honek esan nahi du oposizioaren esku ere jartzea. Galdera asko daude egiteko. Gabezia guztiak konpondu dira erraustegian? Transformadorea errezen, konpondu da? Ze egoeratan dago? Energia sareratzen da? Hala ere, ez nuke bukatu nahi, legezkoa zer den edo ez gaiari buruz hitz egin gabe. Lege batek, kasu honetan, ingurumeneko euskal legediarekin egin duzuena, eskandalagarria dela deritzogu. Gasteizko legebiltzarrean adostutako ingurumen legeak, bere 3.4 artikuluan zioenaren arabera, herritarrok eskubidea zuten bide administratibotik eta baita bide judizialetik ere, lege hau betetzen zenaren kontrola egiteko, herritarrek eskubidea zuten horretarako. Hau antza denez, deserosoa suertatzen zaizue, bai Aldundiari eta baita hondakin kontsortzioari ere. Gasteizen landutako eta adostutako legeak Espainiar konstituzioarekin talka egiten duela salatu duzue. Eta auzitegi konstituzionalera talka hau onartzen duten txostenak bidali dituzue. Jaurlaritzako txostenak dionaren kontra, hau da, zuen Gasteizko kideek bozkatu eta landu zutena bertan bera ustea eskatu duzue. Zerbait duzue izkutatzeko? Ez balego ezer izkutatzeko, herritarron parte hartzea, egoki ikusi beharko zenukete. Eskatutako dokumentazioa eman eta kitxo. Errezelo, zurrumurruak, bertan bera geratuko lirateke instantu batean. Baina ez, hori egin ordez, nahiago izan duzue, zuen legebiltzarreko kideek landutakoa, zuek parte hartzen duzuen Gasteizko gobernuak aurrera atera duen legearen kontra egin, eta Espainiako auzitegi konstituzionaleraino joatea. Guztia, gardentasuna murrizteko helburuarekin. Eta hau guztia eskandalu bat bada, zer esanik ez autogobernuaren kontra egin duzuen eraso bortitza. Gasteizko legebiltzarrean adostutako legea, beste taldeen artean, EAJ eta PSek aurrera ateratako legea, Espainiako konstituzioaren menpe jarri duzue. Itxara, ondieta Andrea, onditu duzu denbora. Minutu erdi bat. Gasteizko legebiltzarrak duen eskumen legegilea bertan bera utzi nahi duzue, eta ez badin diskrezioa, zuen Gasteizko legebiltzarreko kideek eta gobernuko kideek zer pentsatzen duten honen inguruan. Legebiltzarraren eskumen legegilea eztabaidan jarri nahi duzue eta guztia gardentasun araudia zabatzeko. Izan gaitezen serioak, Asensio jauna. Gardentasuna ez da aukera bat, ez da autu pertsonal bat. Gardentasuna derrigorrezkoa zaizu. Herritarrengatik, instituzioengatik eta demokraziagatik denak ez du balio joko zelai honetan. Mila esker. Eskerrik asko, Itxara, ondieta.